Gaueko 11:18 azkenerako berandu egin zaigu jada Iruñeko Labriten jaialdia aspaldi hasi baita eta ziur aski lehendabiziko partida ere amaitzear izango dira, baina guk hala ere hemen ohiko moduan San Fermin torneoko binakako A-serieko txapelketaren atarikoa eta pronostikoa egingo dugu. Gogora dezagun, lehenik eta behin, aurtengoan ere guztira 8 bikote lehiatuko direla, 2 partida kanporaketetakoak izango dira, orain ari dira jokatzen bat, eta ondoren jokatuko dute bestea, eta ondoren final aurreko liga horretan beste 4 bikote izango dituzte zain, 2 alde bakoitzetik. Beraz, gehiago luzatu gabe hasi gaitezen bikoteak aurkezten, lehenengo Artola eta Imaz, esperientzia handiko bikotea, aspaldian elkarrekin jokatu gabeak dira, binakako txapelketa bai elkarrekin jokatu zuten, baina geroztik oker espaldimanago ez dute askotan jokatetzerik izan elkarrekin. Beti bermea ematen duen bikotea, Imaz atzean ez da jotzailea, baina bai eusten dion pilotaria, aurrean Iñaki Artola kolpea hartu zuen, bai buruz-buruko finalean eta baita lauterdiko San Ferminetan ere, beraz hemen erreibindikatu egin nahiko du, partida jokatu nahiko ditu, erakutsi nahiko du oraindik ere bere mailan dagoela, eta horretarako Bizkartzain ezin hobea izango du Ander Imaz, aipatu moduan bermea ematen duen pilotaria eta 4. kuadro inguruan hartzen badu, astintzen duen horietakoa. Larrazabal eta Albizu hauek ahal handiko bikotea osatzen dute, atzean Jon Ander Albizu egungo atzelari txapelduna, aurrean Ikel Larrazabal, azken urteetan gutxinaka bere urratsak egiten ari dena, eta aurrean Larrazabalek pilota abiadurarekin mugitu eta atzean Albizu berme ematen badu, argi bikote honekin ere. Ezkurdia Gabirondo, bikote interesgarria, izan ere Arkaiz Gabirondok bere lehendabiziko txapelketa jokatuko du maila nagusian, aukera bikaina Gazteluko atzelariarentzat, Ezkurdiarekin batera gainera. Ikusi beharko da ez, Gabirondo zer moduz moldatzen den, atzeko kuadro horietan behintzat bermea ematen duen pilotaria bada, jotzailea, baina oso pilotaria eta azken urte honetan batez ere gorakada nabarmena egin duena, aurrean Ezkurdia izango du, lagundu beharko dio tarteka, ea zer moduz moldatzen den bikote hau. Elordi Rezusta, bikote hau ere, Elordi azkenerako sieran Dario zen jokatzekoa, ondoren Zabala, Zabalak ere eskuetako arazoak ditu, azkenerako Elordi sartu du enpresak, eta Elordi Rezusta bikotea, iruditzen zait esperientzia handiko bikote hau ere, gutxi galtzen duena, eta hauei tantoa egin eta partida irabazi egin beharko zaiela iruditzen zait. Eta ondoren Jaka eta Mari Ezkurrena, bikote oso praktikoa, atzean Jonek dominatzen badu aurrean erik badakigu, arriskutsu dagoela, orain gainera bereziki, naiz eta Lasoren aurka galdu zuen lanak eman zizkion, partida ona jokatu zuen Amianoren aurka, eta nik uste Jaka ere ilusioz izango dela, eta zer esanik ez Mari Ezkurrena ez, Iruñekoa izan da, beretzat ere berezia da aurtengo San Fermin torneoa. Laso iztu eta zer esan bikote honen inguruan, ze ahala duen bikotea ipini duten, atzean Martxel iztu eta oso ongi ari da jokatzen, azken partida hauetan, aurrean Unai Laso, ikusi dugu ez gaur ze maila eman duen, bikote bikaina osatzen dute, oso bikote sendoa, eta ea zer erakusten duten. Peio Etxeberria Zabaleta, hauek ere, elkarrekin txapela irabaziak, binaka, atzean Jose Javier zer moduz aritzen den, behar bada ez dira, euren punturik onenean iritsi, baina San Ferminetan, Labriten, bikote honek dena ematen badu behintzat irabazteko aukera handiak ditu. Eta Altuna Martija, beti kontutan hartzeko bikotea, Altuna gainera amorrazio horrekin iritsiko da ez gaurko finala galdu ostean, ikusiko dugu, zer moduz moldatzen den amezketako aurrelaria eta atzean bermea ematen duen atzelari batekin Julen Martijarekin. Hauek horrela esan da, goazen pronostikoa egitera, amultzoan iruditzen zait Elordik eta Rezustak irabaziko dutela, ondorioz Jaka Mari Ezkurrena, Laso Iztueta eta Elordi Rezusta bikoteak izango benituzke, eta bemultzoan iruditzen zait Artola eta Imaz direla favorito, beraz Peio Etxeberria Zabaleta, Altuna Martija eta Artola Imaz. Lehen amultzoan
Laso eta Iztueta ikusten ditute favorito, sailkatzeko favorito, eta bemultzoan Altuna eta Martija, eta finala iruditzen zait, Laso eta Iztuetak irabaziko dutela. Hauxe beraz, gure ustea, bihar izango dituzue lehenengo analisiak, izan ere bihar jokatuko baitituzte lehenengo partida horiek, eta ea zer ematen duten gogoratu, bihar gaur bertan hasiko da barkatu Binakako A serieko San Fermin torneo.